Emakumeek Europar Batasunean bizi eta hainbat kasutan jasaten duten egoera sozioekonomikoari buruzko eztabaida izan dugu Europako Parlamentuko osoko bilkuran. Dagoeneko ezagunak diren datu ez gain, ezkerreko taldeko kideok frogatutzat eman dezakegun errealitate bat nabarmendu dugu eztabaidan. Austeritatea berdintasunaren etsaia da. Ezin baita berdintasuna bultzatu aurrerabide sozialik gabe. Eta austeritateak zerbait eragutzi baldin badu, zera izan da. Haustura soziala areagotu egin duela. Emakumeen egoerari buruz, plenoan izan dugun eztabaidaren bigarren puntua, emakume errefuxiatuen egoerari buruzkoa izan da. Etxerik eta berririk gabe, askotan eta askotan beraiek bakarrik 2, 3 edo 4 seme-alabekin erasotuak, esplotatuak, desplazatuak, errefuxiatuak. Azken urte hontan, Guengiel, Lampedusan, Sizilian, Jordanian, Balkanetako bideo osoan, Kalen eta Lesbosen izan da. Eta baita Bruselako eta beste hainbat hirietako harrera zentroetan ere. Eta denetan izan da Euskal Herria bildu. Ordezkaritza hoietan ezagutu ditugun 100 emakumeren bizipenak ikaragarriak dira. Izugarriak gehienetan, eredugarriak beti. Testigantza hoiekin batera, ia estatukide guztien porrotaren berri izan dugu zuzenean. Eskandalua baita egoerarik larrienean edo tahulenean dauden familiei ere erantzunik emateko gai ez izatea Europar Batasuna. Familia hauek, behin berehala eta duintasun osoarekin hartu beharko lituzke Europak. Eta horretaz gain, jakina, bide legalak eta seguruak ireki denentzat. Jakinda, gainera, emakume errefuxiatuak 2 aldiz direla biktima, emakume eta errefuxiatu izategatik alegia. Zentzu honetan, Turkiaren eta Europaren arteko akordioaren biktima ere badirela eta izango direla aurreratu dezakegu. Eta honetaz ere, hitz egin dugu martxoko osoko bilkura honetan. Honi guztiari aurre egiteko, giza eskubideak hartu beharko lituzke aintzat Europar Batasunak, baina tamalez ez du horrela egiten. Diskurtsoetan bai, beti bezala, baina ekintzetan, politiketan eta neurri zehatzetan ez. Ez da bakarrik errefuxiatuen eskubideen aurka ari direla gauzak adosten Turkiarekin. Herri kurduaren aurka ere ari dira, nabarmen. Bide batez, eskualde osoa oso egoera arriskutsuan kokatuz, eta honetan ere porrot egiten ari da Europar Batasuna.